Alderdi sozialistak kalera eraman du kanpaina, Portugaleten mai baten inguruan eseri ditu, Jaurlaritzako arlo desberdinetan arituak eta aurrean herritar arruntak. Patxi Lopezek esan du parte hartzeak eta eztabaidak gidatuko dutela sozialisten egitasmoa. Urkulluren abestalde iluna dela. Ez dakigu, bestek beren programa nola egin duten, norekin eztabaidatu duten, ez dakigu, zeintzuk diren krisiari aurre egiteko proposamen konkretuak, Urkullu jaunak nahiago du dena iluntasunean mantendu, kutxan gordeta duen benetako plana ezagutu ez dezagun. EAJ-taren aurka Lopezek esan du, lau urtez trabak eta oztopoak baino ez dituztela jarri, eta orain hitzarmen bila hasi direla. Hautagai honen esanetan, euskal gizarteak jakin badaki zeintzuk diren sozialisten irizpideak, autogobernua, gizarte ongizatea eta lanpostuen alde egingo duten politiketan oinarritzen direnak.